2003an, zazpigarren emakume pelotari eguna ospatzen. Gauza nahiko ondo dijoa, kenduta, nik akzidente txiki bat eukietela, uste rotura ferraz bat egindetela, lehenik eta behin txapelketa herrikoieko ligaiskako partido jolastu dira, eta ondoren 23 eskola retorri dira, pixkat behien hartuko partidu batzuk itea, eta azkenen erakusketa bezala ez. Eta ondoren federatuen erakustaldi txiki bat jokatzen nahi ginala, baina hartuet, eta hemen nola federatu gehiago gauden, azkenen patek nire arkideak jarraitu du, eta horre arte ondo. Eta oantxe bukatu berri dugu, raketista profesional izan dako, indako omenaldi txiki bat, edo, bentsat, azkenen zan aipamen batin, ez? Hau nahiko xumea da, hemen antolatu duguna, baina gutxinez, saiatu geha eskualdeko edo inguruko pelotari batzuk ekartzen, pelotaria bakarra etorria, raketista bakarra, baina beraien zenitarteko batzuk ere etorri dira, eta, hitz batzuk esan ondoren, guain ja finala jolazten, txapelketa herrikoieko finala. Egun honen helburua pixka da, emakume pelotari proiektua kiroleko 3 alorretan lantzen dugu, eskola kirola, partaietza eta federatua. Orduan, asmoa zer da, pixkat alor guztitako emakumeetan eskak elkartu egun berdinean, elkarri ikusi, nola jolazte deun eta ezagutu beste herritan zer dago, eta pixkat harremana indartzeko eta nolabait proiektu hori indar pixkat emateko, ez?